Eta eskerrik asko etortzeagatik. Como sabéis, el próximo jueves, pasado mañana, en el pleno que celebrará este ayuntamiento, se discutirán dos de las mociones que ha presentado. Os vamos ahora a dar conocimiento de dos de las mociones que ha presentado el Grupo Municipal de Bildu. Uno es el relativo al manifiesto en favor de los comedores escolares, que tantas organizaciones y personas particulares están apoyándolo, y otro es el de la moción en favor de un Bilbao antimilitarista, para que no vuelvan a suceder, por lo menos ese es nuestro deseo y nuestra petición, los hechos acaecidos el pasado mes de diciembre, que tuvieron su prólogo el 30 de noviembre con la inauguración de lo que a continuación pues, vamos a comentar. Haremos primero lo relativo a Bilbao antimilitarista, euskera castellano, y posteriormente nuestro apoyo al manifiesto en favor de los comedores escolares, también euskera y castellano. Datorren udal batxarrean bilduk aurkeztu duen mozio bat eztabaidatuko da. Zeinetan, eskatuko dugun berriro ez gertatzea pasadan azaroaren 30ean eta hurrengo egunetan jasotako eginkizun deitoragarriak. Dakizuenez, erakusketa militarista Bilbora Garellano erregimenduaren etorreraren 125. Urte urrena alkate jaunak inauguratu zuen eta gure udalak utzi zizkion udalaretoak erakunde militar horri. Salatu behar dugu udalak eta bere alkateak hori egitean 1980ko ekainaren 14ko udal akordioa urratu zutela. Zeinetan 27 aldeko bozekin EAJ-koak barne eta 8 aurkako bozekin ondorengoa aprobatu zen. Adierazi Bilbo udal antimilitarista eta ez Bortitza. Eta ondorioz, B, udalak antolatzen dituen ekitaldietara ez zaie gonbidatuko erakunde militarrei, eta udal ordezkaririk ez da joango aipatutako erakundeek antolatuko duten ekitalde batera ere ez. D, udal barrutian edo zein ekitaldi edo parada militar egitea debekatzea. Horrezegatik, guztiz beharrezkoa da akordio hura gogoratzea, eta indarrean egon dadila inoiz baino ozenkiago adieraztea. Ezin dugu ahaztu, erakusketa horren helburua kultura militarista goraipatzea zela, hau da, gure jendarteetan sortzen diren arazo eta gatazka konpontzeko indarkeria eta hondamendia baino erabiltzen ez dituen kultura goraipatzea zela. Are gehiago, bakearen eta elkarbizitzaren kultura, elkarrizketa eta bestearekiko errespetuan oinarrituta dagoena, batera ezina da edozein armadarekin, kasu honetan armada espainiarrarekin, gure herriaren gandik erakunde arrotza dena, demokraziaren aurkakoa eta Euskal Herria edota Kataluniaren gaineko Espainiaren inposaketa eta baita ere Kataluniako eta Euskal jendarteei dagokien erabakitzeko eskubideari ezezkoaren berme armatua dena. Konstituzio Espainiarraren 8. artikulua oso argia eta adierazgarria da zentzu horretan. Armadaren bete beharra guda prestatzea da eta bere iragana Euskal Herrian batez ere oso beltza izan da. Hain zuzen ere, 19. eta 20. hasierako mendeetan Bizkaiko meategietako langileen grebetan bete zuen errepresio lana, eta Franco generalaren estatu kolpearen eta ondorengo izua burutu zuen ezinbesteko lanari erreparatzen badiogu. Aldi hartan egindako sarraskia eta ondorengo 30 urtetako diktadura Bortitza inoiz ere ez dira garbitu izan. Al manifiesto en favor de
los comedores escolares. Bigarren mozioan, Euskal Eskola Jantokien dekretu berri baten aldeko manifestuarekin bat egin dezala eskatuko dugu. Aipatutako manifestuak jadanik 500 pertsonen zein 70 eragileen babesa jaso du, Bizkaiko hainbat udalarenak barne. Manifestuak eskola jantokien kudeak eta zuzenaren alde jotzen du. Eta hori da, hain zuzen, ere osteguneko udal batzarrean proposatu eta defendatuko duguna. Bildukook uste dugu jantoki kolektibokoek eta batez ere eskola jantokiek elikadura beharrak asetzeaz gain heziketa funtzio bat bete behar dutela. Hau da, elikadura ohitura osasungarriak bultzatzea izan behar dutela helburu. Horretaz gain, jasangarritasunean oinarritu behar dira. Eskola jantokiek garaiko zein bertako elikagaiak eskaini beharko lituzkete, tokian tokiko ekosleei zuzenean edota ingurutik hurbilenean ekoiztutako elikagaiak hain zuzen. Egungo egoera ordea guztiz desberdina da. Indarrean dagoen eskola jantokien egungo kudeak eta eredua katerin enpresa gutxi batzuen esku dago, egungo araudiak hala bultzatuta. Eredu honen baitan enpresen irabazia gailentzen da. Hortaz, elikadura ez da osasungarria. Elikagai fresko gutxi eta aurre kozinatu gehiegi baitaude. Eta jasangarria ere ez da. Elikagaiak munduko edozein tokitatik etor daitezke eta. Gainera, eredu honek produktoreei eta merkatu txikiari kalte egiten die, hurbileko merkatua galduz joan baitira. Arrazoi hauek guztiak direla eta oso garrantzitsua deritzogu Bilboko udalak manifestu honekin bat egiteari, honen baitan honakoak jasotzen direlarik. Eskola jantokietan kontsumo eta ekoizpen arduratsu baterako irizpideak onartzeak. Elikagaien maneiua eta prestakuntza hurbil egitea bultzatzea. Garaiko elikagaiak eta nekazaritza ekologikotik eratorritako elikagaiak kontsumitzea. Honela bada, udalari manifestuaren sinatzaileek aurten aurkeztuko duten legez besteko proposamena babestu desan eskatu nahi diogu. Aipatutako proposamenak egun eskola jantokiak arautzen dituen dekretua aldatzea bilatzen du. Nahi duenak zuzeneko kudeaketa eta bertakoaren gaineko kudeaketa aukera izan dezan. Neurri honek beste herri batzuetan emaitza ezin hobeak izan ditu.